Tira, eta azken hitzak ematea guri dagokigu. Nik Eusko Jaurlaritzaren izenean eskerrak eman naizkiot Euskaltzaindiari, hartu ditun gai honen gainean gaia lantzeko eta jorratzeko hartu duen ardura guztiagatik, baita ere antolakuntzan egin duen ekarpen guztiagatik, eta nola ez espazioa eta gainerako bitarteko guztiak ematen lagundu digulako. Eremu sozioekonomikoa, entitate pribatuak, gure herritarrak, beraien hizkuntza eskubideak eta nola ez, euskaraz bizi eta lan egiteko grina hori gugan hartuta daukagu. Goizean goiztik oso interesgarriak izan diren ekarpena jaso ditugu. Guretzat oso garrantzitsua da horiek guztiek entzutea, baita etorri ez diren guztiei ere entzuten jarraitzea. Orain dela hamarkada bat baino gehiago hartu ziren erabaki ausartoien legatua guri hartzea dagokigu, eta noski saiatuko gera aurrera begira ere legatu hori indartsu, eta aldan eta modurik ausartenean eta zentzuzkoenean aurrera egiten. Beraz, esker mila, bai hemen ez zaudeten guztiei, gu entzuteagatik, bai antolatzaile guztiei, eta nola ez, gurekin ekarpena egiteko gogoz egontzeraten parte hartzaile guztiei ere. Mil esker Josune, orduan Euskaltzaindiaren izenean mintzatuko naiz, bukatuko dut jardunaldi hau. Sagario Aleman sustapen batzordeko burua espeitzen etortzen ahal, bukatzen dut. Lehenik eskerak islariei, ene ustez bederen biziki interesgarria izan behitzen, kontatu duzuena. Badakigu untsa dela hizkuntza baten ikastea, bena gero baliatzea, eta zentako ez, biztanda lanean edo komertzioan edo erosle gisa. Mil esker ere teknikariei, uste dut lan edera egin dutela, eta bukatzeko jarraitzaileer, ez dakit nun ziren, nun zaudeten, bena hor zineten. Iaz Bilbon egin genuen jadanik olako zerbait jardunaldi bat hori buruz, zen arlo sozioekonomikoa eta euskararen berri, ez dakit zer, berri pistea edo olako zerbait. Aurten berriz ber arloa, erabatez edo, ikusiko dugu datorren urtean, anartean, ongi edo untsa edo ondo zaitezte, eta berriz arte.